Bai, arratsaldeon, eskerrak ematea Rosa García eta Salva Gonzálezi azalpen guztiengatik. Nik uste kaleratzeak estopi esker jakin dugula kasu honetaz, ezta? Udan Kutxabankek 2500 hipoteka moroso edo toksikoak saldu dizkiola Sima Finances izeneko putrefunts bati, Irlandan kokatuta dagoena, gaur esan diguten bezala, eta nik uste ulertu behar dela azken salmenta hau uda honetakoa mugarri bat bezala, ibilbide batean txertatu egiten dena, ezta? Aipatu da, Rosa Garziak aipatu du lehen, 2019an eman zen beste salmenta bat, baina ikustet, ulertu behar dela baita ere, aurretik beste bat egon zela, eta 3 salmenta garrantzitsu egon dira azken urtetan, 2008an finantzen krisiak estanda egin zuenetik, eta hiru salmenta hoien helburua izan da Kutxabanke saneatzea, ezta? Guke logiko ikusten dugu helburua, egokia ikusten dugu, baina uste dute baita ere ikusi behar dela zein izaten ari den horren ondorioak, ezta? Lehen mugarria izan zen 2014an Kutxabankek saldu zituen zenbait higiezin toxiko Lone Star izeneko putrefunts bati. Higiezin toxiko horietan, printzipioz, esen jenderik bizitzen, ez zeuden personak bizitzen, ze ziren lursailak eta ziren etxebizitza promozioak bukatu gabe geldituak zirenak, ezta? Eta salmenta horren truke lortu zituen 930 milioi euro. Hori lehen mugarria. Bigarren mugarria izan zen lehen aipatu dena. 2019an Cerberus putrefuntsari saldu zizkion Kutxabankek mailegu personalak. Mailegu personal hoien truke, mailegu personal toksiko hoiek saltzearen truke, Kutxabankek jaso zituen 358 milioi euro. Eta hirugarren mugarria orain azaldu dena da, uda honetan gertatu dena, ezta? Saldu egin zaizkiola beste putrefunts bati, Sima Finances kasu honetan, 2500 mailegu hipotekario kasu honetan, lehenengoak ziren higiezin toksikoak, bigarrenak ziren mailegu personal toksikoak, eta orain ja salto kualitatibo bat ematen da, eta hipoteka toksikoak saltzen dira 240 milioi euroren truke, eta esan bezala ez gaude Kutxabanken kontuak saneatzearen kontra, guztiz aurkakoa, horren alde gaude, baina, karo, hemen ikusi behar da, saneatze horrek dauzkan ondorioak, eta gero baita ere kontutan hartu behar da, Kutxabank lehen esan den bezala, ez dela edozein banku, sortua dela bere jatorrian gutxienez, Euskal Herriko aurrezkiekin, ezta? Azgintezke, aktiboak saneatzea eufemismoarekin, ze azkenean eufemismo bat da, egiten dena da zorra saldu, ezta? Eta egia da, hemen aipatu da, zor hoiek ez direla saltzen banan-banan, baizik eta multzoka. Eta horrekin izkin egiten diote zenbait legeri. Baina gainera, eta hoia ez da Kutxabanken erru zuzena, baina bai putrefuntsek egiten duten askotan da, zor multzo handi hoiek saltzen dituzte berriz ere beste putrefunts batzuei multzo txikiagoetan. Eta zertxo bait garestiago. Eta hor da negozioa egiteko puntu bat garrantzitsua putrefuntsekin. Eta adibide bezala jar daiteke 2014ko operazioan gertatu zena. Kutxabankek saldu zion Lone Star funtsari esan bezala, Grupo Neinor izeneko atal inmobiliario osoa, 930 milioi euroren truke, hori gogoratu behar dugu 2007 eta 2014 artean hori izan zela Espainiar estatuan egon zen operazio inmobiliario handiena, eta beraz, Kutxabankek bere aktibo toksikoen erdia gutxi gora bera pasatu ziola Lone Starri, Lone Starrek sortu zuen Neinor Homes 2015ean, izan dela urtetan Espainiar estatuko inmobiliariarik handiena, eta 3 urte ondoren saldu zuen Zatika. Zati handiena Fidelity Investments erosi zuen, eta Kutxabankek ez barkatu, Lone Starrek egin zuen operazioarekin 1.360 milioi. Karo, eta hau lotzen dut Rosa Garziak hemen salatutako gauza batekin. Zeren eta 1.360 milioi euro lortzen baditu lehen putrefuntsak erosi diona Kutxabanki zorra, edo zorra barkatu hemen aktibo toksikoak, hobeto esan da, horrek esan nahi du, eta Kutxabankek jaso bazituen
bederatzireun da hogeita hamar, 1.360 kein bederatzireun da hogeita hamar, 230 milioi euro irabazi zituela bakarrik 4 urtetan Lone Star putre funtsak. Eta zentzu horretan, ikusi beharko litzateke baita ere, diru hori irabazi bazuen Lone Starrek, diru hori irabazteari uko egin zion Kutxabankek. Beste modu batera esan da. Eta, bueno, guke alako negozioak, nik uste ulertzen direla ez, gaur egungo turbokapitalismo neoliberal honetan, gu ez gatoz bat, baina kasu hartan gutxienez ez zeuden personak atzetik ez zuzenean, ez da, hor inork ez zuen galdu bere etxe bizitza, baina karo, orain hitz egiten ari garen operazioan, 2.500 hipotekak saldu direlarik, hor bai dagoela etxe bizitza eskubidea jokoan, ez da, eta alde horretatik iruditzen zaigu, ez da bakarrik operazio espekulatibo bat, edo horre ere atzetik drama humanoak, giza dramak egon daitezkela, eta zentzu horretan, salatu behar da, salmenta hori, ze azkenean, bankuak egin nahi duena da, ez pasa etxegabetzeen tragu txarretik, ez da? Eta ez aguantatu behar ez izatea kaleratzeak estop, hemen esan den bezala, bere egoitzaren aurrean pankartarekin. Karo, hemen gertatzen dena esan den bezala, da hipotekadunek ikusi dutela nola haien zorrak merkeago saldu egin zaiela putre funtsei, eta gero ezin dutela zor hori erosi, ez da? Esan bezala, balen, pakete handietan saltzen delako. Ikustete hau salatu behar da, eta da, ezin zaiola aplikatu putre funtsei 2012ko bankuen praktika egokien kodea, ez da? Zetorrenaz 6/2012 lege dekretuaren eranskin bezala. Dekretu horretan, esaten zen, 5 urteko karentzia epe bate jarzitekela zordunei, lehen esan den bezala, Euriborra gehi 0,5eko portzentaje bat bakarrik ordaindu ahal izateko 5 urte horietan, eta nolabait haien egoera konpontzeko, ez da? Baino, arazoa da, kode horri bakarrik atxiki direla bankuak, eta ez putre funtsak. Beraz, horre aldaketetako bat izan liteke, aldaketa legal bat, arazo hau berriz ere errepikatu ez dadin izan liteke, dekretu lege edo lege dekretu hori 6/2012 aldatzea, eta behartzea putre funtsei baita ere sinatzera praktika egokien kodea, eta beste aukera bat izango zen hemen planteatu dena, eta da Europar direktiba hori garatzea, ez da? Espainiar estatuan, gu saiatu egingo gara, EH Bildutik bide bat, ala bestea, ala biak, igual hori izango zen pixka bat galdetu nahi niekena Rosa Garziari, ea zer iruditzen zaion praktikoagoa izan daitekena edo azkarrago egin daitekena, kode egokien, praktika egokien kodea betearaztea funtsei, ala direktiba hori traspasatzea Espainiar estatuko legedira, ez da? Eta lehen ez aipatu dut baita ere, Kutxabank ere ez dala edozein banku, Euskal Herritarren aurrezkietatik sortu zela gutxienez jatorriz, eta gure ustez erantzukizun sozial bat izan beharko lukela Kutxabankek, ez da? Eta zentzu horretan, beste modu batera jokatu beharko lukela, bere aktiboak saneatzerako orduan, eta nik uste, hemen aipatu ez den gauza bat ere aipatu nahi nuk, hemen, aipatu da, aipatu dira zenbait ardura, baina gure ustez ere jaurlaritzaren segurazki ardura zuzena ez da egongo, baina bai aipatu nahi nuke bukatzeko jaurlaritzari dela etxe bizitza politikak enpresa baten bidez egiten, eta enpresa horren zati handi bat Kutxabankek daukala. Eta enpresa hori da Visesa. Visesaren 20% gutxi gora bera Kutxabankena da. Eta beraz, nahiz eta jaurlaritza ez izan arduraduna operazio honetaz edo gertatzen ari denaz, bai uste dugu daukala ardura etiko bat, edo gutxienez azalpenak eskatzeko eta jarduerak norabidez aldatu daitezela eskatzeko Visesari. Eta zentzu horretan, uste dugu igual, hemen ere legebiltzarretik ekimenen bat egin litekela zentzu horretan. Eta, nik uste aipatu da pixka bat, Rosa Garziak aipatu du bere interbentzioaren amaiera, baina ja amaitzen dut galdetuz
ea Euriborraren igoeraren aurrean zer aurreikusten duzuen kaleratzeak estopetik eta ea zer, ez dakit, ze aurreikuspen daukazuen horrekin lotuta, ezta?